Mila 1987an sortu zen Euskaltzalen topagunea Euskal Herri mailan. Garaitsu hartan esango nuke Tipitxapa zela referentzia handienetako bat hemen Nafarroan, Zaldiko Maldiko elkartearekin batera. Eta ja geroago Karrikiri eta Karrikaluzeren eta Bailtoki eta hauen elkarten sorrerarekin esan dezagun 2000 urtetik aurrera egon dela topagunearen jarduna indarrean Nafarroan. Euskaltzalen topagunearen ametsa esan dezagun badela nolabait herri proiektu ilusionagarri bat eraikitzea euskara ardatz duena, eta zentzu horretan guk lan egiten dugu bereziki euskararen erabilera eta euskaltzaletasuna sustatzen. Beti ere, balio batzuetan oinarriturik, berdinzaleak gara, jasangarritasunaren aldekoak eta komunitate egintzen oinarritzen dugu gure egitekoa. Euskaltzalen topagunea Euskal Herri mailan sortu zuten 15 bat elkartek hasiera batean, gaur egun 72 elkarte dira bazkide. Topaguneak federazio forma juridika dauka, baina hori eta gehiago garela esaten dugu Euskaltzalen topagunea gizarte mugimendu bat dela. Euskaltzalen topagunearen diru iturriak anitzak dira, alde batetik badugu elkarte bazkideen ekarpena, bestetik guk geuk udalekin eta bestelako agentekin elkarlanean aurrera eramaten ditugun proiektuen bitartez ere finanziatu egiten da topagunea, eta gero bai ditugu akordioak gobernu hainbat administrazioekin, Eusko Jaurlaritzarekin, Nafarroko gobernuarekin edo Euskaren erakunde publikoarekin iparraldean. Euskaltzaletasuna sustatzeko balio dezaketen hori guztiak, tartean diskurso propioak eratzea eta gizarteratzea eta praktika eredugarria planteatzea batetik, eta bestetik euskararentzako erabilera espazioak irabazteko balio dezaketen hori guztiak gizartean eragiten edo sortzen diren alor guztietan. Behintzat, eragina badu, euskal komunitateari begira jartzen bagara, esan dezagun ekimen indartsuak eta ikusgarriak antolatzen ditugula, izan euskaraldia bera, edo mintza praktika programak, edo bestela ere gero nire lankideak kontatuko ditun bestelako aularretan egite ditugun proiektuak, etorri berrientzako harrera proiektuak egiten ditugu, aisialdian haur eta gaztentzako arnasguneak eskaintzekoak edo mintza praktikari lotutakoak mintzakide edo solas laguna proiektuak bezalaze. Garrantzia handia dute, batetik euskalgintzatik bertatik hasita, baina baita ere administrazioarekin aliantzak egin behar ditugu aurrera egingo badugu berreskuratze prozesu honetan, eta baita gizarte eragile guztiekin, bai alderrietan mugitzen den jendearekin, zein gizarte mugimendutan mugitzen diren guztiekin. Azken batez, berreskuratze prozesua gizarte honen onerako den heinean, gizarte honen gehiengo baten babesa behar du, eta hori guztiekin aliantzak bilatu eta zaindu behar ditugu. Batzutan sortzen diren elkarrekin egindako erreflexio batetik, askotan gertatu zaigu, hainbat udal euskara zerbitzuekin begiratzea zein den beharra, eta horren arabera saiatzen elkarrekin erantzunak ematen, bestetik bestelako administrazioak egiten duten reflexio horri eskaintzen diegu guk agian planteamendu bat aurrera eramateko, eta bestetik gu geu sortzen ditugun edo egiten ditugun proposamenetik sortzen diren elkarlanerako eta espazioak. Nik uste dut batetik euskaltzaleak saretu, bai norbanakoak eta bai saretuak edo antolatuak dauden elkarteak eta batzordeak eta taldeak, bestetik harreman sare iraunkorrak eta aliantza berriak eratu,
Hirugarrenik esango nuke, tokatzen dela ja iruditegia eta diskurso berritzaileak ere proposatzea eta osagarritzea gaur egun dagoena. Esango nuke badela ere espazioak irabazteko egin beharreko lan haundi bat, oraindik ere, bai euskaraz bizi alizateko, bai euskaraz lan egin alizateko. Eta bosgarrena esango nuke akorde soziopolitikoak behar ditugula euskaren indarberritze prozesua gauzatu dadin modu eraginkor batean. Euskaltzaren topagunean normalean proiektuen bitartez parte hartzen dute eta bestela lantaldeetan egia da oso lantalde gaztea dugula, bai, zorionez. Eta hor nik uste dut badagoela ere, arrobia edo egiteko bokazio bat, jende gazte asko pasatu da gure proiektotik, hezitzaile gisa edo teknikari gisa, eta gero bere bidean batzuk egiten dute gurekin, eta beste batzuk bide propio aukeratzen dute. Eskaintza, gurea beti da eskaintza luzatzea, eta espazioak proposatzea. Euskaraz bizializateko, euskara konsumitzeko eta euskaraz beraz sortzeko adibidez. Esan dezagun herri kulturgintza sustatzea da helburuetako bat edo estrategietako bat izan daiteke, ezta jendeari euskara sortzeko proposamenak luzatuz eta horiek bezala mintza praktikaren bitartez helduak aisialdia antolatzeko eta elkarren ondoan saretzeko adibidez edo euskaraldia bera guztiz esan dezagun ekimen masiboa, bateratzailea eta oso indartsua dena non jendea jartzen dugu ariketa bat egiten, ez euskaltzaletasuna adierazten, baizikan benetan ariketa bat egiten euskaraz funtzionatu bizitzen aldela adierazteko eta hizkuntza ohiturak posible direla aldatzea demostratzeko. Adierazleak jartzen ditugu beti, halako ekimen indartsuen bitartez geroago beti egiten dira ikerketak eta zera batez ere euskaraldia da ondiena, esan dezagun kasik 300.000 lagun parte hartu dute edizio batean edo bestean, eta haiekin gero saiatzen gara ahalik eta datu gehien jasotzen hainbat adierazle eta erabiliz jakiteko zein den benetan inpaktua eta zeintzuk diren lortutako helburuak. Eta euskaraldian bezala, mintza praktikan, aurren aisialdian eta bestelakoetan beti erabiltzen ditugu adierazleak eta ebaluazioak egiteko. Batetik Euskaltzaren topagunearen baitan 72 tokiko edabideek dire bazkide, Tokikom SL-ren bitartez, horietako okeres banago 37 dira gerkari digitalak, 4 telebista, zuek barne, 8 irrati eta uste dut 33 aldizkari, bai? Horiek denak topagunearen unibertsokoak dira, topagunea haien unibertsokoak dira, eta gero bestalde gu jotzen dugu zuzenean gainerako edabideetara kontatu behar dugun hori ere kontatzeko. Euskaltzaren topaguneak behar duen laguntza baino eta nolabait jendeak kontzientzia hartzea ez da, momentu delikatu batean gaudela eta badela akziorako garaia ez da, eta guk planteatzen ditugun ekimenetan eta beste agente batzuek planteatzen dituzten ekimenetan parte hartzea hori dela nik uste dut laguntzeko honen azken batez indarberritze prozesua dela da lagundu behar dena. Hezkuntzak hiztunak ekarri behar ditu ez da, eta guk begiratzen dugu zein den hezkuntzan dagoen egoera ez da euskararen inguruan edo euskarari lotutako kontuetan eta euskarari lotutako ez dagoen kontuetan ez da. Guretzat garrantzia handia daka guztientzako garrantzia handia duelako hezkuntzak, ez da? Hiztun horiek ekartzen, esaterako Nafarroan une honetan 60%ak ez du euskararekiko inolako harremanik hezkuntza prozesu osoen bitartez eta horrek asko eragiten du, bai hiztun kopuruan, bai gure aukeretan zabaltzeko espazioak ere euskararen inguruan, ez da? Orduan, guk kontemplatzen dugu, saiatzen gara lantxo batzuk egiten, pilotaje batzuk ikasteko nola lagundu daiteken matrikulazio konpainuetan zenbakiak hobetzen, eta horrez gain egiten duguna da hezkuntza ez formal horietan proiektuen bitartez eragin. Topaguneak dauke antolaketa bat
esan dezagun federazioari dagokionaz badauka bere zuzendaritza batzordea bazkideek osaturik. Hortik eratortzen den lantaldean honetan Euskaltzalen topagunean Euskal Herrian zehar banatuta ditugun taldeetan 30 profesional gaude lanaldi osoz eta beste 30 bat lanaldi erdiz, eta gero badaude elkarteekin beti bestelako batzordeak izan ditugu proiektueri lotutakoak edo dena delakoak edo eskualde mailakoak eta bar. Eta hori da pizkat antolaketa eredua. Bueno, batzorde irekien bitartez, ezta, eta gero adibidez azaroan 3. kongresua egin genuen, eta 3. kongresu horri iristeko urtebeteko prozesu bat, gogoeta prozesu bat partekatu genuen bazkidekin, baina ez soilik bazkidekin, baizikan gizartean dauden agente ezberdinekin intxunei genituelako zeintzuk ziren beraien ikuspegiak eta bar, eta horietan guztietan ikasi egiten dugu, eta hori da gero saiatzen garena eramaten plan estrategikoetara eta bar. Guztuta ondien euskaraldia dela. Beste batzuk oso potenteak dira, ezta? Eta alor guztietan baditugu, edabideenak esaterako ja guztiz autonomoak direnak, baina une honetan jarriko nuke hor fokoa baino baita etorri berriei eskaini behar zaien harrera horretan, guk egiten ditugun proposamenan ikuste dut berritzaileak direla, eta por supuesto mintza praktikari lotutako proiektu horitan guztietan egiten den lana. Hain zuzen ere, lehenik eta behin hurbiltzen, entzuten eta gero baloratzen zonalde bakoitzean zer den egin daitekena, zer den egin behar dena, eta zer den bertakoek ikusten dutena, ezta? Hori baloratuta oso planteamendu ezberdinak egiten dira Nafarroako hegoalderako, Iruñerrirako edo iparralderako. Nik uste dut zabaltzeko bidea diren heinean ez da erabili behar ditugula. Era askotan sustatzen da, ez da, dago ekimen jarraipen handiagokoak diren ekimenak edo eskatzen dutenak antolakuntza solidoago bat, badaude beste ekimen batzuk non modu kolektiboan bada ere, baino batzorde ez hain estrukturaten bitartez ere aurrera eramaten diren gauzak, eta gero badago norbanako entzako planteamenduak eta ere dira pizkat urrengo hilabetetan landu nahi ditugunak, non norbanako horrek egin nahi duen horri guk eskaintza bat luzatu nahi diegun. Ohiko harremana da, Euskaltzaren topagunea Kontseiluko zuzendaritza batzordekidea da, tokiko komunikabideen bilgune horren ere zuzendaritza batzordekidea gara, eta gu saiatzen gara ahalik eta agente gehienekin egoten, gure aukeren baitan, baina foro horietan egoten gara, eta baita gobernuetako euskararen aholku batzordeetan ere bai. Hain zuzen ere gure ikergune edo ikerketa azken 3 urteetan egin dugun ikerketaren oinarria hortan dago, ezta? Guk ikusi genuen Nafarroan euskararen sustapenaren inguruko jarrerak ezberdinak direla, eta hori oso kontuan hartu behar direla, eta zenbakiak dira, baina grosso modon esan da ere, 3 erenetan banatzen dien jarrerak dira, ezta? Eren bat oso alde, eren bat ez aldez kontra eta eren bat kontra, pizka zenbakia gora bera, grosso modon esan da, eta hori ikusten da behar dugula gehiengo soziopolitikoak ere ikitzeko behar ditugunak, indarberritze prozesuak behar ditun neurriak onartuak izan daitezen, aliatu berriak egin behar ditugula eta horretarako planteatzen dugu kontakizun berriak, harremantzeko modu berriak eta horiek guztiak ere lantzea. Aurrera segitu behar da lanien, 10 urte barru guk egon nahi genuke gaur Euskaren egoera gaur dena baino batean egotea, ez da epe luze egi bat, baina nahi genuke aliatu gehiago eta gizartean aldekotasun gehiago
neurriak hartu behar direlakoz benetan lortuko badugu berrebeskuratze prozesua, orduan nik uste dut hor badugu ere erronkaetako bat, ezta? Batetik espazioak irabaztea euskararentzako, baina bestetik aldekotasuna gizartearen alde ere handitzea modu esponentzial batean. Esperientzia multidimensionalek hainbat elementu konbinatzen dituzte, hala nola soinua, irudia, interakzioa eta ingurunea. Esperientzia murgiltzaileak eta xehetasunetan aberatsak sortzeko. Askotan ingurune virtualetan eta errealitate areagotuan erabiltzen dira. Esperientzi tradizionalak zentzu bakar batean zentratu ohi dira, hala nola ikusmenean edo entzumenean. Aitzitik esperientzi multidimensionalek hainbat zentzu eta elementu interaktibo integratzen dituzte esperientzi murgiltzaileago eta errealistagoa baterako. Esperientzia horiek bideojokoetan, parke tematikoetan, ikuskizunetan, museo interaktiboetan, entrenamentu simulazioetan eta errealitate virtualeko eta errealitate areagotuko ingurunetan aplikatzen dira. Errealitate virtuala, errealitate areagotua, soinu inguratzailea, ukipenerako teknologi aptikoa, mugimenduaren simulazio eta adimen artifiziala bezalako teknologiak erabiltzen dira dimensio anitzeko esperientziak sortzeko. Atzera elikadura aptikoa ukimenaren zentzua simulatzeko teknologia erabiltzen da. Erabiltzailei vibrazioak, presioa edo testurak sentitzeko aukera emanez eta horrek ukimen dimentsioa gehitzen die esperientziei. Esperientzia horiek murgiltze eta parte hartze handiagoa eskaintzen dute entretenimenduan eta erabiltzailei ingurunearekin elkar eragiteko eta ekintzaren parte sentitzeko aukera ematen diete, bideojokoetan eta parke tematikoetan bezala. Adimen artifizialak esperientzia personalizatuak eta moldagarriak ahalbidetzen ditu, erabiltzaileren ekintzei erantzuten dieten inguruneekin eta portaera errealistak erakusten dituzten pertsonaia virtualekin. Esperientzi multidimensionalak ikaskuntza interaktiboagoa eta erakargarrigoa egiteko erabiltzen dira, ikaslei ingurune historikoak esploratzeko, esperimentu zientifikoak simulatzeko eta parte hartze aktiboren bidez ikasteko aukera emanez. Erronkek barnean hartzen dituzte implementazio kostua, arazo teknikoak, zentzumenekea eta segurtasun kezkak, bereziki mugimendu simulazioa edo atzera elikadura aptikoa duten inguruneetan. Esperientzia multidimensionalen etorkizunak errealitate misto eta adimen artifiziala bezalako teknologiekin integrazio handiagoa adierazten du, esperientziaren murgiltzaile eta personalizatuagoak ahalbidetuz, entretenimentuan, hezkuntzan eta beste arlo batzutan aplikazioekin. Nik uste gaur egungo gizartin, geroz eta individualistagoa den gizarte hontan, zaila izaten aldela kontzientzia horri eustia gaur egungo gaztingan, baina bada guk ere topagunetik erronka handi bat guretzat eta saiatzen gara hortikan eragiten eta sentsibilizazio eta kontzientziazio lana hori ere uztartzen Nafarroako gaztingan. Eta hortako baditu hainbat proiektu izan aisialditik edo lehen Oskarrek aipatu duen bezala hizkuntza harreratik ere bai hori helburu dutenak edo. Faktoreak izan daitezke oso anitzak. Ez dakit izaten alda gaur egun Nafarroan dagoen egoera soziopolitikoa euskari dagokionez eta zonifikazioak ere badakigu ez duela hortan laguntzen. Eta hortaz ere lehen aipatu duten bezala, adibidez estrategikoagoa izan daiteke Iruin herrian edo eta zonalde ez mistuan edo hoietan proiektu hauek martxan jartzia. Badakigu zonalde mistoetan erraxagoa dela nolabait eragitea euskara hor dagolakoz. Eta hori lehen aipatu duten bezala, nik uste faktoreak direla
direla gaur egungo individualtasuna, pasotismoa, gaur egun dugun gizarte eredu honekin segitzia gurpil horretan, eta guk dugu helburu pixkot horrekin austia ere bai. Martxan ditugun proiektuekin, gure helburua da hori pixkote 8 urtetatik aintzineko adina duten gazteekin eragiten saiatzen gara, nolabait gero hori ere bai etorkizun batin usteko aztarna bat haur eta gazte hauengan. Espero duguna gero hauek bilakatzia arrobi moduko bat euskeran komunitatean dako ere bai. Eta orduan baditugu proiektu batzuk ja duela urte desente martxan daudenak, eta horietako batzuk ere izan dire gaur egun hezitzaileak martxan jarraitu duten proiektu horietan ere bai. Orduan, aztarna egon badago. Lehen aipatu duten bezala, baditugu martxan hainbat egitasmo, izan aisialditik, izan mintza praktikatik ere bai, badagola zuzenduta gazteei aldaera moduko bat, mintza praktika barrenin, izan hizkuntza harrera itetik eta Euskal Herria etorri berri diren pertsonekin ere iten da hortik lanketa. Orduan hortikan eragiten dugu gaztingan, eta saiatzen gara eskaintzen aisialdi eredu bat euskalduna, pixkot gazteen beharrak ere identifikatuz eta lanketa bat inta bertan haiekin eskaintzeko gazteek behar duten hori, eta nolabait asetzeko gaur egungo gaztik duten edo badugun behar hori. Gaur egun nik uste sare sozialek eta teknologiek dutela indar bat ikaragarria, eta adibidez Euskal Herri mailan erreferenteak izaten aldiren pertsona horiek nun sare sozialetan baduten bozgoragailu bat izaten aldirenak gaztintzat. Guretzat da oso garrantzitsua ere bai erreferenteak izaten aldiren horiekin harremana itia, gehien bat ere bai ohartzeko pertsona referente horiek badutela zer esana gaur egungo gaztingan, eta jakiteko haiek ere nolabait sentsibilizazio lan hori egiteko haiek erraten duten, iten duten, erakusten duten guzi horrek uzten dula aztarna gaur egungo gaztingan, eta erreferentzialtasun puntu hori ere bai landu beharrekoa da nire ustez. Orduan hortikan guainik lago lan nahiko txiteko. Justo lehen arrandutenakin, belaunaldi berriak iristia eta haiek hartzia lekuko hori bada ere bai gaur egun topagunean barrenin eta Nafarroan kasu honetan martxan ditugun egitasmoekin bat iten duen zerbait lehen aipatu duten bezala. Daude adibidez, Irubla izeneko aisialdi egitasmo bat Iruñerrian martxan dagona, urte luzez martxan dagona, jarri zen erranen 2011 buelta nola, buruz zainez, baina gaur egun martxan segitzen duna, eta lehen erranduten bezala bertan parte hartu izan duten aurrek ere izan dute jarraipena bertan, nun bilakatu izan diren hezitzaile ere bai. Orduan, nik uste olako ekimenak antolatziakin eta helburu honi finkatua izanik, olako eskaintzak itia aurre eta gaztiri bada modu bat gero usteko aztarna hori eta haiengan ere kontzientzia hori lantzeko eta gero ere haiek lekukoa hartzeko. Aldiak ikusten dire, lehen erranduten bezala, nik uste gaur egungo Nafarroako hori egoera soziopolitikoak eta dugun zonifikazioak eragina handia dula hortan. Eta orduan adibidez, Nafarroako iparralde batin nun euskera egoten alden bermatua, adibidez batzutan zailagoa izan daiteke bertan, itia kontzientziazio lan bat hizkuntzaren ingurun nolabait badutelakoz bermatua edo. Orduan haunitzetan badugu zurikeriarako hor, ez dakit, ohitura edo erranez, guk zertako imar dugu ez dakit ze guk ja badugu euskera. Eta batzutan hori izaten alda ona, edo izaten alda txarra. Eta adibidez, eremu ez mistoan edo ez euskaldunetan pasatzen alda kontrakuan, nun autu politiko bat den euskaren aldeko edozein ekimenetan parte hartzea, euskera zitia, hizkuntza ohitura horiek aldatzea, orduan aldik egon badaude. Esperientzien aldetik, hemen badut komentatzeko adibidez mintzakide dela Iruñerrian martxan dagoen mintza praktika egitasmoa.
Guain dela urte batzuk, bazegon aldaera bat izena zula mintza kuadrillak, zela Iruñerriko gazteei zuzendutako mintza praktika egitasmo bat. Zu altzinen apuntatu izan kuadrilla gisa edo izan orbanako gisa. Orduan helburua ere bazen, igual kuadrillismo horrekin hausteko, ematen zaion aukera edozein gaztiri sartzeko kuadrilla batin izanik helburu euskaraz mintzatzia. Orduan, prozesu guzti horretan egin zen gazte horiek, parte hartu zuten gazte horiekin lanketa bat, eta ondorio izan zen mintza praktika egitasmo soil batek edo ez zitula betetzen gazteen behar horiek. Orduan, hortikan abiatu genuen prozesu bat, eta hasi ginen ziklo bat iten, zerbait egin nahi dugu, baina ez dakigu zer izeneko ziklo bat, pixkot antzerkian bueltan antolatzen zena, nune eskaintzen ziren formakuntza eta tailer desberdinak, kasu honetan Iruñerrian bakarrik, baina euskara lantzen zeharka. Eta gaur egun ari gara berriz ere proiektu hori martxan paratzen eta helburua da 2025 urtarrian, baina ezin dugu zabaldu informazioa honitz, baina 2025 urtarrian martxan paratzea eta ez bakarrik antzerkian fokalizatuz, baizik eta zabalduko dugu arte disiplina desberdinetara, eta eskaintza nahi dugu ere bai 16 eta 25 urte bitarteko gazte horiengan, lehen aipatu duten bezala uste dugulako potentzialitate haunitz baduna adin bat dela, aztarna usteko adin oso garrantzitsu bat dela eta norbere bidea egiten hasteko ere bai. Orduan horrekin gaude oso motibatuak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.